pentsatze utxa bihurtu dute gauz debekatua egitateen aurrean ahul sentitzen da estatua eskubideak arrotz bihurtzen azelako talentua naiz utzei bide estua sartuko dugu eskua izango dute pare parean herri mobilizatua arrazoiketak ardezan berriz arrazoiaren lekua arrazoiaren lekua Bilbok lehertu behar zuela kaleak pertsonaz lepo errepresiozko legen aurrean justizia eskatzeko eta katean nagoelarik sentitu nintzen ederto naizta barrura sartzeko agindua izan dagoeneko egingo dugun bidea egiten zaudete ezin hobeto barruan dauden lagun guztien eskutik ateratzeko